Y gaixo, hemos juntas segarren maztia gogor, Bai, nire gogorra juntze, baina, bueno, zazpigarren makinazta guaz. Ta dakizuen bezala, hau izangoa astelen astearte ostegun ostiraleta igandian, dakizuen bezala, kirol batetik bestea tartetxo bat utziko deu, eta gehiagin luzatu gabe, Astelena, igerik eta hasteko eta bukatzeko bi aldiz 750 metro ingo ditugu pula erabili. Batetik bestea 2 minutuko atxeden utziko dugu. Hori bai, 750 metruak bi motatan ingo ditugu. Bat izangoa 225 metro respirazion bilateral landuz, eta beste 25 metro hankak landuz. Hektorrek astelenero bezala, ariketa osagarri bezala, pesak jartzizkigu. Asteartia, bizikleta. Bizikletako entrenamendua 75 eta 80 minutu bitarteko entrenamendu bat izangoa E1 intensiadian eta 85 eta 85 revoluzio bitarte horietan. Hemen jartzeigu 25 minutu E2 E3 intensiadian inberritugula. 85 eta 85 revoluzio bitarte horietan baita ere. Osteguna, korrika. Hemen Hektore jartzeigu 10 minutu lasai Z1, Z2 intensidade edo abiaduran jumerdeula. Gero pasako gea, 3 aldiz 5 minutu E3 intensiadian itea eta deskansatzeko 2 minutu E1 intensiadian nengo deu serie batetik bestea. 3ko serie hori bukatuta gero, 5 minutu trostan lasai E0 intensiadian. Hektorrek, korrikakin batea beti bezala jartzeigu ariketa osagarri bezala, kore. Ostirala, igeriketa. Azteko ingo ditugu 8 bider 25 metro. 25 metruak TT modura ingo ditugu dara tokando tabla modura eta serie batetik bestea 10 segunduko atxeden utziko dugu. 8ko serie hori bukatuta gero palak eta aletak hartu, jantzi eta 5 bider 250 metro ingo ditugu. Hemen serie batetik bestea 30 segunduko atxeden utziko dugu. 250 metruak bi motata ingo ditugu izango ala 100 metro E2 intensiadian eta 25 metro E3 intensiadian. Hori bukatzean 250 metro txalupa estiluan ingo ditugu entrenamendua bikain bukatzeko. Eta igandia, bizikleta eta korrika. Gogoratu hemen tartetxo bat utzi berdeula bizikletako entrenamendutik korrikako entrenamendura. Eta bizikletako entrenamendua izangoa 80 minutu E1 E3 intensiade bitarte hortan 85 eta 85 revoluzio edo kadentzian. Eta entrenamendua beti bezala malkartsua izan berdu, aldapan. Bizikleta alde batea utzita gero, tarte bat utzi eta gero korrika ingo dugu. Azteko 20 minutu E1 E2 intensiadean ingo ditugu, 20 minutu hori bukatzean pliometria eta bukatzeko 5 minutu E0 intensiadean. Ikuste zuen bezala, aurreko hastian esan duen bezala, pixkanaka goraka guaz, hobetzen guaz, gehitzen guaz, eta triatloian egunak gero eta gertu bodakao. Badakigu gehienguak oso topea izaztela entrenatzen, bera segi hortan eta animo!